Konektatu zaretenoi eta ongi etorria ere gaurkoan azkeneko panel honetan gurekin zaudeten hizlari eta errelatoreari ere. Bueno, dagoeneko bi egun damazkigu galdera bat mai gainean jarri gendularik larrialdi klimari aurre egiteko politik ezaritu garen honetan eraldatu ala kolapsatu. Hori da mai gainean jarri gendun galdera. Ikusi dugu egun hauetan zehar kolapsatze bidean bagaudela. Dagoeneko herrialde, ekosistema, pertsona batzuen bizitzak dagoeneko kolapsatuak daude, baina hoiei itzulia eman, rebertitu egoera hoiek eta kolapsoari aurre egiteko eraldatzea besterik ez zaigu gehatzen. Eta eraldatze horretan diagnostiko bat egitetik abiatu ginen eta haren gaineko estrategiak ere marrazten aritu gara. Atzokoan gainera Euskal Herriko begiak jartzetikan, ikuspegitikan abiatu ginen, ondoren ibilbideari ekin genion estatuko lagunekin batera, Europara iritsi ginen, nazioartera zabaldu ginen ere, eta gaurko azkeneko panel honetan berriro ere Euskal Herriko ikutua, ikuspegia begirada ezarriko dugu. Euskal Herrian ez da berria, larrialdi klimatikoari aurre egiteko borroka, berez urte askotako hamarkadetako lana izan da, hemen gizarteragileek, pertsonek egin duten mugimenduaren lanaren ondorio izan baita hori. Gogoan izan besterik ez dugu nuklearrik ez genionean, esaten genuela gauza, beste modu batera egin nahi genituela. Edo frakinari ez, esan diogunean, transgenikoei ez, esan diogunean, errauskailuei ez, esaten diogunean, edo pelagikei ez, esaten diogunean gure itsasoetan. Eukaliptuari ere ez, esaten diogun bezala. Hoiek guztiei ezetz esaten diogu garapen sistema erabat estraktibista batean kokatzen direlako eta gainea klima larrialdian areagotu besterik ez dutelako egiten eta guk sistema eraldatzea bilatzen dugulako. Horregatik, urte hauetan zehar ere eta gaurko eta atzoko konferentziako saioetan etengabe entzun dugu ekonomia sozialari, elikadura burujabetzari utzi behar geniola, hondakinen gaikako biltze sistemari utzi behar geniola, baina gainea hondakin horiek ez genituela sortu behar. Eta horrez gainera tren sareari ere herriak konektatuko dituen, herritarrak konektatuko dituen trenbide sozial bat eraiki nahi gendula HTA ez dugulako nahi ezta ere. Honekin guztiarekin, aritu gara marrazte maila batean edo bestian, Euskal Herrian ere eraldaketa sozioekologikoaren ibilbidea zeinek izan behar duen. Eta seigarren panel honetan horri utziko diogu. Horretarako, esan bezala, lau ponente ditu, horietako hiru hemen gurekin daude, eta laugarren bat uhinen bestaldean dago, baina gurekin ere badabil. Lehenengo ponentea Mirene Begiristain izango da, bea ekonomian doktorea izateaz gainera, feminista da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta ekonomia soziala eta kooperatibintzan aditua. Baina horrez gainera, agroekologiaren paradigma aurre egin eta elikadura burujabetzaren bideari utzi dio azken urteotan. Hitz egingo digu transizio iraunkorra eta burujabetzearen ebaki puntua Euskal Herrian, burujabetzatik ere ezinbestean eutsi beharko diogulako herri bezala dugun erronka handi honi. Eta horretarako beste harreman sozialen markoa sortu behar dugulako bizitza bizigarriak eraikitzeko. Eta hori egin ahal izateko jendarte iraunkorra eraiki behar dugulako. Beraz, nahi duzunean Mirene zurea da hitza. Bale, eskerrik asko, Ema. Eta eskarrik asko gonbidapena honengatik jardunaldi hauek antolatzen ari zareten EH Bildu eta Uengeleri eta eskarrik asko ba pantailaren beste aldetik ere hor zaudeten guztioi gaia oso beharrezkoa dugulako eta nahita nahiezkoa baitaren nahita nahiez hori ez euskeraz be daukan esanahi guztiarekin. Nire abia puntua, Ainhoak azaldu duen bezala, elikadura burujabetzaren eremutik lan egiten dut Euskal Herriko Unibertsitatean, baina baitare abia puntua da, leno Maribi Ugarteburuk be, etxaldeko emakumeak eta abia kanpesinak jartzen digun diagnostikotik eta planteatzen digun eredu alternatibotikan
egitea bide hori, ez? Horregatik, ba, hasiko nintzateke argazki horretatik, Maribik utzi duen puntu berdin horretatik, marrazteko, ba, Euskal Herriko ba, transizio soziologiko horren beste pintzelada batzuk jartzeko mai gainean, zen ikustete ja dagoeneko atzo eta gaur, gauza asko esan ditugu oso, oso beharrezkoak. Lurra herriari deika, jasotzen duen esan nahi guztiarekin eta lurra herriari deika argiarekin batera gabiltzan bueno, ba, kanpaina bat baino gehiago sakoneko bide hori egiteko apustu hori maiganean jartzeko danontzako. Hortaz, bueno, ba, esan bezala, lehenengo panelean etxaldeko emakumeak eta biak hanpesinatik arazo nagusiak azpimarratu dira, bat datu asko jarri ditu, ba, Josebak relatorian aipatu duen bezala, ba, nahiko latza da panorama, holaxe da, bai deforestazioari begiratzen baldin badizkigu, begiratzen baldin badiogu, deforestazio datuak, edo lurraldearen eta lurraren artifizializazio datuak, milaka hektariako artifizializazioa, gainera nekazaritza lurrak okupatu dituenak, nekazaritza praktika intensiboaren datuak, merkataritzaren globalizazioa, banaketa desorekatua, erreleboaren falta, bueno, azken finean, ez, ba, hor dago diagnostikoa eta zentzu horretan, bueno, pues hortik abiatzen da nolabait hitzartze hau be bai, ez? Diagnostiko hori kontutan hartuta. Zentzu horretan, bakarrik akaso azpimarratu nahiko nituzko hiru elementu irutzen zaizketela zentralak, planteatzen dugunean transizio ekologiko bat, soziologiko bat, agroekologiko bat Euskal Herrirako. Batetik handa, ba, agroko feminismotik azpimarratzen ditugun ekodependentzia eta interdependentziaren kontzeptuak, hau da, naturarekiko dependenteak gara, ekodependenteak gara, planetaren limiteak gainditu ditugu, gaur, aurreko panelean ere, Inigo Garbi adierazi dizkigu, zen olako bederatzi pilar horietan, zen olako gainditze tasak ere sortu ditugun, eta gainera, interdependentea gara. COVID garaiak inoiz baino gehiago maiganean jarri digu hauxe, ezta? Bestekiko dependentea garela eta gure bizitzako etapa desberdinetan zaintza behar dugula eta zaintza eskaini behar dugula. Bueno, zentzu hortan, hor datoz, ba, irakurketa edo proposamen desberdinak eta argi dago eta atzo ere asko azpimarratu zen ikusteu datzoko paneletan, arazo konplexu baten aurrean gaudela. Bueno, ba, elikadura burujabetzaren eta agroekologiaren paradigma nolabait badatoz ekodependentzia eta interdependentzia honei erantzun bat emateko, proposamen bat eskaintzeko. Eta neko nukena da, labur-labur, agroekologia eta elikadura burujabetzaz ari garenean, zertaz ari garen, zenbatzutan nahiko konplexua da eta labur-labur esango dute. Eh? Batetik, agroekologia ez da bakarrik ekoizpen ekologikoa, ekoizpen ekologikoa bai, eta ekoizpen ereduaren, bueno ba, ekoizpen eredua da ekologikoa oinarria, baina hortik beste dimentsio sozial, ekonomiko eta kultural politikora pasatu behar dugula. Hau da, ze impactoa daukan honek gure eredu ekonomikoan, ze nolako tokiko garapena sortzen dauen, ze nolako baserri kultura mantentzen dauen, eta ze nolako ahalduntze politikoa sortzen duen gure komunitateetan. Hortaz, agroekologiak dimentsio produktibo bat kontutan hartzen du, baina kontutan hartzen du baita ere dimentsio soziala, dimentsio ekonomikoa eta dimentsio kultural politikoa. Eta hortaz egiten du ekarpen zabala hortatik, ez? Eta elikadura burujabetza hitz egiten dugunean, ba, Nuz de Maribik leno azaldu duen bezala, hitz egiten duguna da elikadura eskubideaz, hau da, danok dugula elikadura osasuntzu bat izateko eskubide bat, horretaz gain daukagula herri bezala eskubidea gure elikadura sistema nolakoa behar duen izan erabakitzeko eskubidea, elikadura burujabetzak ere horretaz hitz egiten du, oinarritzen da, ikuspegi kolektibo batetan, hori komunitateak eraikitzen duela, modu kolektibo batean, eta horretaz gain, elikadura burujabetzak adierazten diguna da, hori eredu agroekologiko batean oinarritzen dela. Beraz, elikadura burujabetza bada iparrorratz bat, ezta? Eta azkenik, elikadura sistema
elikadura ikuspegi sistemikotik eutzi behar diogula. Elikadura sistemaz hitz egiten dugula. Ikerketak planteatzen ditugunean, ere bai. Baina askotan, hau nahiko obioa ematen duen zerbait izanik, askotan nekazaritzaz, edo abeltzaintzaz, edo arrantzaz, edo nola banatzen diran, edo tokiko konsumoa, ez? Elikadura sisteman ekoizpena, banaketa, konsumoa, eta etxeak, danak osatzen dut elikadura sistema, eta askotan hartzen ditugun erabakiak modu partzializatuan hartzen dira. Adibidez, nabarmena da, ba, Europako nekazaritza politika bateratua, adibidez, ez da? Nekazaritzaz hitz egiten du, ez du elikaduraz hitz egiten. Eta berdin gertatzen zaigu, ba, planteatzen direnean, tokiko banaketa sistemak, ba, eroskik banatzen ditu, baserretaren produktuak, bai? Baina kontu da, nola dagoen lotuta atzera eta aurrera, elikadura sistema osoan, banaketa eredu hori. Edo konsumoaz hitz egiten dugunean, edo etxeetaz ari garenean, elikadura etxean nola gestionatzen den, eta baita ere ikuspegi feminista batetik, nola planteatzen dugun elikadura etxeetan ere. Eta beraz, planteatzen ditugunean politikak, planteatzen dugunean ze nola kalkulatzen den, baserritarrek, beraien diru laguntza jasetzerako orduan, ba, gaur egun, ez da, elikadura sistema osoan ematen diran fluxu guztiak kontutan hartzen, ez? Bueno, ba, nola baita hau, apur bat, kontestu hori planteatu behar ditugunen alternatibak, kontestu hori zehazteko edo balio diguten elementu nik uste oso importanteak direla, eta gero adibideetaz eta Euskal Herriko transizio horren ardatzak eta adibideak ere maiganean jarri aurretik, ulertu behar duguna da, eta leheno ere azpimarratu da, nola, baserritar guztiak daude eremu globalean ezartzen diran politika batzuen pean. Batetik, nekazaritza politika bateratua, orain dela 15 egun besterik ez da, hiru aste, erabaki zala, Brusela zen, zer izango den urrengo 7 urteetarako nekazaritza politika bateratua. Hor, nekazaritza politika bateratua dago eraikita bi zutabetaz. Lehenengo zutabea, ia diru laguntzen 1,70 € eramaten dauena, diru laguntza zuzenak bideratzen dira sektorera. Eta bigarrena bakarrikan, 1,70 € dedikatzen da PDR-entzako lurralde garapen proiektuetarako. Zentzu horretan, azpimarratu behar da, nola nekazaritza politika bateratu bat onartu den 7 urtetarako, eta aukera galdu bat izan dela. Izan ere, berriro ere, nekazaritza politika bateratu hau oinarritzen da eredu intensibo batean. Eredu intensibo bat, non ez du kontutan hartzen, lurraldearen garapenerako funtsezkoa den nekazaritza iraunkorra eta herrikoia. Ez da beltzaintza intensiboa kontutan hartzen, ez da mendiko nekazaritza eta nekazaritza ekologikoa, eta Natura 2000an sartuta dauden etxaldeak kontutan hartzen, erabat marginatuak geratzen dira eredu horretan. Eta beraz, planteatu dan eta onartu dan, bereziki, Europako eskuin indarren aldetik, da nekazaritza politika bateratu zaharkitu bat. Eta hori, erabat azpimarratu behar da, zeren kontra esan handi bat, gertatzen da hemen, eremu globalean, hainbeste orain aipatzen den, baserritik mahaira estrategia horrekin, bai? Hau da, farm to fork estrategia hori, behin eta berriz aipatzen dena, ez dena bat ere koherentea, nekazaritza politika bateratua onartu da, justamente, farm to fork estrategia honen modu kontrajarrian. Ez dugu esango farm to fork estrategia, baserritik mahairako estrategia panazea bat danik, ez da alako horrela. Egile da, kontutan hartzen dituela, adibidez, elikadura inguruneak, hau da, elikadura sistemaren ikuspegi hori bai barneratzen du, eta hori importantea da azpimarratzea, eta eredu aldetik, pestizida kimikoen murrizketa, nekazaritza ekologikoa, lurraldea 1,25 € iristea 2030 baino lehenago, leheno aipatu dira datu batzuk zentzu honetan, baina utzune nabarmenak ere baditu. Hau da, ez du kontutan hartzen nola momentu honetan Europan bi ereduen talka bat dago, ez du agroekologia bere baitan hartzen, baliabide naturalen ustiapena nola ematen ari dan, lana eta lan baldintzak lehenengo sektorean, erreleuaren gaia ez da jorratzen, abeltzaintza eta arrantza modu estensibo batean ere ez da lantzen, hirien rola lehen ere hemen maiganean jarri den bezala, nola planteatzen ditugun hiri estrategiak eta konsumitzaileak ez direla bakarrik elikagaiak erosten dituzten pertsonak, hau da, elikaduraren sistemaren parte izan behar dutela, ez da kontutan hartzen merkataritza, turismoa,
eta beste politika batzuk nola daukaten lotura elikadurarekin, ez da gobernantza sistema berri bat planteatzen, ikerketa eta berrikuntza erabat teknifikazioan oinarritutako ikerketa eta berrikuntza bat planteatzen da, berrikuntza sozialaren hildoa ez da jorratzen, hau da, utzune nabarmenak ditu bere begiradan, aurrerapen batzuk bai, baina nahiko ahulak, eta planteatzen da norabidea da gehiago, planteamentu ekologiko bat berriro industriaren mesedetan eraikiko dana. Eta lurraldearen artifizializazioaz ez bali madugu hitz egin behar, erreleboaz ez bali madugu hitz egin behar, eredu estensiboaz ez bali madugu hitz egin behar abeltzaintzan, ez bali madugu pertsonak eta gure bizitza elikaduraren sistemarekin lotu behar, ez bali madugu ikerketa gure eremu sozialera eraman behar. Ba, horrek berriro planteatuko digu aukera galdu bat. Eta dena den, eremu global horretan, azpimarratzea, nekazaritza politika bateratuan, onurrengo 7 urtetan, diru asko banatuko dan, oraindik ere Farm to Fork estrategia horrekin, erabat talka egiten du, ezen ez ditu, ez da lehenengo pauso horiek ez barneratzen. Bueno, beraz, hori da nolabait ere kontutan hartu beharreko elementu batzuk, eta zein daukagun eremu globalean azpimarratzeko behintzat, nik uste esan beharra zegoen zerbait, azpimarratu gehiago, ez? Eta da, planteatzen dena da, bi norabide, edo bi abiadurako ereduak, eta kontraesankorrak direla, erabat ezinezkoa direla uztartzea, bai? Bueno, zein dira transizio agroekologiko horretarako planteatzen ditugun politika ardatzak. Batetik, nekazaritza politika bateratutik, pasabehar garela, elikadura politika bateratu batera hitz egitea, IPES Food elkarteak Europa mailan ja proposamen bat bazaukan, oen dela ja, bi urte nekazaritza politika bateratu honen onarpenaren aurretik, eta beraz, elikadura politika bateratua formulatuta dago, proposamena badaude, gobernantza maila desberdinen integrazio bat planteatu behar dela, eta jendartearen parte hartzea elikaduran prozesuak nolabait abiatu behar direla pertsonak parte hartzeko estrategia horietan. Zein gaekotan oinarritu behar da politika hau transizio prozesuetarako? Bat da lurra, lurra izan behar du oinarria, eta lurraren eskuragarritasuna, gaur egun erreleboen zailtasun nagusietako bat da, lurra ez dagoela eskuragarri, ez bakarrik, eta ongi esan den bezala, zein den gaur egun baserritarren errenta, eta baserritarren errenta, 130 baxuagoa da bataz beste errenta batzuena baino, eta hori beti ere profesionalizazio fasean baldin badaude, esaten den profesionalizazio bezala, ATP horietan, baina lurraren eskuragarritasuna da arazo handi bat, eta artifizializazio horrekin lotuta noski, ekoizpen eredu ekologikoak, banaketa ereduak, erabakigune demokratikoak gobernantzaren ikuspegi horretatik planteatu behar direla, eta beste kultura paradigma bat eragi behar dela. Hau normalean, geratzen da apur bat hola transizio prozesutorako apur bat difuso ez, nola uztartu hori gure herrietako, gure herrian, berdintzait Donostian, berdintzait Azpeitin, berdintzait Bilbon edo Arabako herri batean, edo Iparraldean edo Nafarroan, nola lurreratu gure transizio elikadura sistemetan ardatz hauek politika bat, elikadura politika bat martxan jartzeko. Batetik, lurra, ura eta lortzuru osasungarriak babestu egin behar dituzte udalerriek, bere plan generaletatik hasita, nekazaritza ekosistema osasuntxuak lehen etxi behar direla, eta hor, ditugu tresnak, nekazaritza ekologikoaren kontseilua bezala, kontseiluak bezala, edo baserritarren elkarteak, nekazaritza iraunkorraren aldeko apustu egin dutenak, eta horiek indartu behar dira eta artikulatu behar dira. Erreleborako itinerariak berpentsatu behar dira, gaur egun erreleboaren erdia badator estrafamiliarretik, hau da, ez da familia klasiko batetikan erreleboa hartzen dana, baserriaren erreleboa, baizik eta beste itinerario batzu marraztu behar dira. Gaur egun dauzkagun gaztenek proiektuak edo erreleborako errelebo irekia deitzen dana, gaina etenda dagoena, ez dute funtzionatu. Eta hori ikusi dugu behin eta berriz, eta ez daude oraindik ere planteamentu serioak mahai gainean jarrita. Denontzako dieta nahikoak behar ditugu, lehen osan den bezala dietak ez dira eskuragarri, dieta osasuntzuak gaur egun denontzako. Europan elikagaien 120% bota egiten da, 120% bota egiten da, eta aldiberian, gaixotasun asko daude lotuak, 107, umen gaixotasunen 107,3 dago lotuta elikadura ez egoki bati. Zentzu horretan,
dieta nahikoak, osasungarriak eta jasangarriak danontzako planteatzen dugun horretan, gainera marraztu behar dugu nola gure gizarteko eremu zaurgarrienak eta emakume aurpegia dutenak gainera dieta osasuntzuen eskuragarritasun hori ez da hala bermatua, ezta? Banak eta sare lokalak eta segurazki danok gehiago imaginatzen gara, ez? Ba joeten garenean ba otar bat hartzera edo tokiko denda batera elikagaiak erostera eta hoiek ere banak eta sare hoiek bermatu behar dira baita ere jantoki publikoetan, ezinezkoa da gaur egun eskoletan, katerinek, elikadurarekin, diru publikoarekin negozioa egiten egotea, zentzu horretan banak eta sare lokalak planteatu behar ditugu, eta hor, momentu honetan, Euskal Autonomia Erkidegoko Parlamentuan hor daukagu eskola jantokien arautegi bat geldirik, lege bat geldirik, eta hori aktibatu egin behar da, baina ez hor bakarrik, osasun sisteman gaur egun ere, planteatu behar dugu nola jaten ari garen osasun sisteman, nola jaten da gure gurasoak edo gure familia artekoak nola jaten ari dira zarregoitzetan. Ze elikadura sistema dago eremu publiko horretan beba, ez da? Orduan, banak eta sale lokalak planteatu behar dira baitare sukalde publikoetan, ez da? Merkataritza, turismo eta irigintza politikak garapen iraunkorrerako zerbitzura jarri behar dira. Atzo, planteatu zan, Alicia Valero planteatu zun, eta Amaiak ere planteatzen zun, Amaia Perez Orozkok, irugarren sektore horren garapen horretan oinarritu beharko ginakela, elikadura bada eredu produktibo bat ere, lehenengo sektorea, baitare reproduktibo kontua da baitare zer dan esentziala, ez? Eta non kokatu behar dugun esentzialitasun hori. Eta gero gobernantza inter eta intraadministratibo horrei begira da komunak eraikitzeko, ez da erreza komplexua da arazoa, bai, baina eskala horizontalean zein vertikalean espazio berriak ireki behar dira elkarrezketarako. Orduan, hemen sartu ditut orain hainbat adibide, zen hau esaten dugu eta nik uste marrazten ari gara, eta marrazketan ari garen horretan, adibide, askoia baditugula. Egia da, pintzeladak direla, baina nik uste ari gara, posible dala beste eredu batzuk aurrera ateratzea, eta hauek dira elikatu behar ditugunak urrengo urte epe motxean, daukagun urgentzia dala eta ez da. Lur zaindia bada lurraren babeserako plana, Interbegaz da momentu honetan estatu mailan ere daukagun alternatiba lurren babeserako tresna bezala onartu beharko litzatekena Espainiako parlamentuan eta ekarri beharko genukena gure lurraldeetara. Reta dala test agrarioak, erreleborako tresnak martxan jartzen ari diranak, ari gara forma ematen izan ere ikerketa aldetikan olako proposamenei, baina zailtasunak topatzen ditugu benetan implikazio administrazio publikoaren aldetik. EH kolektiboa, Euskal Herriko Laborantza Ganbara, baserri hogeita bat, badira, baserritarren artikulazioko adibide oso garrantzitsuak, etxaldeko emakumeak ere leno Maribik honea ekarri du, eta baserritarren ahotza entzun egin behar da, planteatzen ditugunean landa ere murako, planteatzen ditugunean alternatibak, beraiek izan behar direla hortan zer erabaki behar dugun ere hitzartu behar dutenak. Baserritarak artikulatu dira, hainbat proposamenetan, baitare konfinamentu garaian gure etxeetara tokiko produktu osasuntzuak ere kartzeko, sareko adibidea daukagu hor, Donosti aldean, Ekoalde daukagu Nafarroan, Idoki daukagu Iparraldean, baserritarak ari dira beraien modura artikulatzen, eta beraz, elikadura burujabetza hori hornitzen, aziaren gaia transgenikoari leno hainoak aipatu duen bezala, transgeniko hori aurre egiteko tokiko azien proiektuen proposamenak baditugu, eta horiek ere indartu behar ditugu, Aleka eta Azitik Lilia bezalako proposamenak, baserri zareak, Amapi Parraldean, Nekasarea Bizkaian, konsumo taldeak, ez? Otarrak jasotze hori, hau da, badaukagula norbanakotikan proposamenak ere indartzeko aukera, eta, tokiko dendetan, sortu den ekonomia sozialtara aldatzaileari lotutako hainbat proposamena, ikusten ditugunak gure herrietan, errigoraren proposamena ere behitik gora irikitakoa, eskola jantokiak aipatutakoa, baina hau ez dela nahikoa, beste sukalde kolektiboak ditugu, aisialdiko espazioetan, baitare, antolatzen ditugunean jardunaldiak, herri estrategiak, ekoizpen Azpeiti Baztan dira adibideak beraien elikadura kontseiluekin proposamenak realak politika publikoen aldetikan gauzak egin aldirala adibide realak ditugula mahai gainean.
Eta, bueno, hainbat eta hainbat adibide formaziotik, lurraren babesetik, alternatibak jarri dituztenak eta borrokak lurraren babeserako, hor daude, urte hauetan, behin eta berriz babestu dutenak, eta ikerketatik, bai? Ikerketatikan ere, mugimendu honetan, gehiago implikatu behar garela, ez? Eta bukatzeko, esan nahiko nituzke, ideia pare bat. Eta da, COVID-ak ez dakit zerbait ikasi dugun. Egin digu gauzatzuk erakutsi, hori bai, ez? Eta horrek, nik bost puntu edo aipatu nahiko nituzke. Batetik, izan dezakegula tentazio politikoa berriro bueltatzera lehengokora, bai, ezer ez aldatzeko tentazio hori, ez gaude aukera horretan, izan ere oso erabaki kontrajarriak eman dira COVID garaian, 10 milioi euro jarri ditu Eusko Jaurlaritza lehenengo sektorera eredu intensiboan dauden plataformak bultzatzeko, eta aldi berian mugimendu, baserr mugimendutikan azokak nola lortu ziren irekitzea, hor kontraesan horretan kokatu ginean. Ezin dala Baldegobian izugarrizko invernadero modu artifizializatu batean ekoizpena bultzatu eta aldi berian larrialdi klimatikoa gaudela esan, ez direla modelu bateragarriak, erabat kontrajarriak direla, eta beraz, badala momentua, tentazio politiko horiek dagoeneko beste interes batzuen pean mugitzeko, ez da. Egoraren larritasuna, nik uste kontzientzia kolektibo bat mugitu dela, harri dugu, behar dugula eta jendeak erantzun egin dugu gizarte bezala osasun larrialdi batean eta egonda mugimendu bat, baina argi dago larrialdi klimatikoa oraindik ez dagoela maila berean, eta jartzen danean benetan agenda politikoan jendeak erantzun egiten du, gizarteak erantzun egiten du, zer dan esentzialari erantzuteko, eta bueno, landa eremuari nola begiratzen diogun, gure antolaketa kolektiboan, hor bizitzaren iraunkortasuna jarri behar dugula muinean, eta lurralde burujabe horretan prozesu demokratizatzaileak Jule Goikoetxeako ondo partekatzen digun bezala, prozesu demokratizatzaileak behar ditugula benetan elikadura burujabetza sustatzeko. Nik uste, elementu hauek eraiki behar ditugula herri batean elikadura estrategia martxan jartzeko. Bueno, eskerrik asko pixkat agian luzatu naiz, zainoa, barkatu, eta eskerrik asko hitza emateagatik, eta benetan, espero baliagarri izana, hemen partekatutakoa, eta edozen galderarako prest. Mila esker, Mirene, sekulako ibilbidea marraztu diguzu zure interbentzio honetan, finean zer dan esentziala bizitzaren zaintza bera, badalako esentziala dena, eta neurri horretan aipatu duzun arriskuetako bat kontuan izan beharko dugu, ezin gaitezkelako erori den aldatu ezer ez aldatzeko tentazio horretan, hain zuzen ere esaten ari garenaren bidetikan, eraldaketa delako ezinbestean lehenetsi beharko duguna, neurri horretan, baserritik mairako estrategiaren argilunak maigaineratu dizkigutzu, eta trantsizio prozesuetarako politika eraldatzaileak ere marraztu dizkigutzu. Honek nolabaiteko lotura daka ere globaletik tokirako estrategia eta logika guztiarekin, eta horren inguruan arituko zaigu hizketan urrengo hizlaria Nicolas Goñi da bera, ekologoa, klima eta trantsizio energetikoan aritua, janari ekoizpen jasangarrian aditua ere, eta bizi elkarteko kidea. Dakizuten bezala, bizi elkarteak bere ekintza eremu nagusia iparraldean kokatu ego, barkatu Euskal Herriko iparraldean kokatua baldin badu ere, nazioarte mailako mugimendu altermundistan kokatua badago. Eta larrialdi klimatiko eta justizia soziala ezinbestean. Elkarren eskuti joan behar direnak izaten badaka langai nagusi edo. Beraz, ongi etorria Nicolas, eta zuria da hitza. Ba, mila esker, oso ongi aurkeztu duzu zer den bizi, nondik sortu den eta zer den gure asmoa. Gaur aipatuko dut bizi elkarte horren lantalde berezi bat, Euskal Herria buru jabe izendatzen dena. Hori sortu zen duela hiru urte, eta behak eta hortik abiatuz, klimaren alde jendea ez dela mobilizatzen lurraldeak defendatzeko bezain behartzen. Eta klimaren kasuan, naiz eta larrialdia arrazionalki edo modu abstraktuan intelektualean ulertu, afektiboki ez dugu hain behartze sumatzen klima defendatzeko premia.
izan daiteke klima arazo globala delako eta izan daiteke ere ba, klimaz mintzatzen dela beti zenbaki handiz, hainbat karbono dioksido PPM atmosferan, hainbat gradu gehiago, hainbat urteren buruan eta bar. Eta bueno, hori bidartean pixkat aldatu zen joan den urtean 2019ko klimaren aldeko gazten martxa mugimenduekin, baina oraindik ahul dago eta iduridu ba, bizigarren pandemia egoera hortan mugimendu hori ba, momentuz zintzilik dagoela parentesi artean. Eta ordan hori ba, klimaren defentsaren ahultasun honen arrazoia izan daiteke ere klimaren arazoa, klimara krisia ez dugula lotzen bizigarren lurraldearekin. Baina aldiz gure lurraldea bera defendatzeko hor segituan ikusten dugu nola jendea mugitzen den, ba, izan lehenu aipatu bezala ba, autobide proiektu baten aurka, edo abia aldura handiko trenbide baten aurka, meategi proiektu bat, frakin, errauskailu bat, eukaliptuen plantazioak. Ba, hoiek gure lurraldea kaltetu dezaken zerbaiten aurka baldin badan, horazpait ba, gure gorputzaren aurkako erasoak bezala iduritzen zaizkigu, eta ez dugu ezer itxaroten ba, mugitzeko. Orduan, tradizio komedia tartean hori dugu Euskal Herrian, baina hemendik haratago ba, ikusten dugu Europan zehar, ZAD edo bertzelako mugimenduek ere nola irakusten duten, lurralde baten defendatzeko dugun nahia indartsua dela, eta indartsua da dimentsio afektibo bat duelako. Orduan, behaketa hori eginik gure galdera zen, nola uztartu klimaren aldeko ekimenak eta lurraldeak babesteko ekimenak. Galdera hori azken urteetako testu inguruan garrantzitsua iduritu zaigu, ze kolapsoaz gero eta gehiago entzuten baitugu, kolapsologia frantses estatu mailan gero eta gehiago aipatzen da, Ipar Euskal Herrian ere badaukagu kolapso nautak deituriko elkarte bat, eta kolapsoaren mehatxupean garela diotenen artean, askok edo gehienek diote dagoeneko berandu dela klima salbatzeko, eta edo maila handiko edo zer gauza salbatzeko, eta geratzen zaigunarekin hobe genukela gure lurraldeak prestatu heldu zaigun kolapsorako maila handiko borrokak eraman baino. Eta hor, ba, guk bizi mugimendutik kontraesan bat ikusten dugu, kontraesan etikoa eta kontraesan pragmatikoa edo materiala. Etikoki, ba, gizateriaren historia osoan, bizigaren klima aldaketa da mundu mailako elkartasunera behartzen gaituen lehen arazoa. Ez da olakorik izan orain arte gizateriaren historian, eta lehenbiziko aldiz gertatzen da hori, eta arazo horrek behartzen gaitu ez bakoitzak bere tokian salbatzen saiatu, baizik eta ba, mundu mailan zerbait elkarrekin egitera saiatu. Eta bigarren kontraesana praktikoa iduritzen zaiguna, ba, azkenean ekintza berberak martxan jartzen direla, bai klimaren alde zerbait egiteko, edo bai zure lurralde puska klima aldaketaren aurrean prest egon dadin. Adibide gutxi batzuk emateko, ba, laborantza iraunkor bat, edo nekazaritza iraunkor bat eraikitzeko, moduetarik bat da karbonua airetik kendu eta lortu ba, nekazaritza teknika agroekologikoen barruan lur zoruko karbono kopurua igo, eta honek laguntzen du klima aldaketari aurre egiteko eta atmosferan dagoen karbono kopurua murrizteko, eta laguntzen du ere zure lur zorua muturreko eguraldi ebentuei aurre egiteko, ba, lehorte handiak edo eurite handiai aurre egiteko, lur osasuntsu bat karbono kopuru gehiago izanik, ba, hobe aurre eginen dio, bertze adibide bat, ba, tokiko moneta bat Ipar Euskal Herrian daukaguna bezala, erosten dugunari kamioizko kilometro gutio egin arazten dizkio, eta eraberean gure lurraldearen ekonomia sendotzen dugu eta erresilientzi gehiago tokian tokiko sortzen du. Edo mailatikiko energia berriztagarri sareak
hori ba, atmosferara karbonorik botatzen ez dutenak, eta aldi berean lurraldearen tokiko energia hornidura bermatu eta erresilientzia ere eraiki. Edo birziklatu eta berrerabili, ba, tokian tokiko baliabideak sortzen dituzte ere, era berean garraio eta energia gutxio xautuz. Ordan, modu praktikoan lurralde bat prestatzea abiatuak diren krisia jaurre egiteko, eta lurralde honek klima aldaketari duen kontribuzioa murriztea, ba, biak batera doaz, batak bestea suposatzen du. Alde materialetik haratago, krisia ez da bakarrik klima eta energia eta baliabideai lotua, baizik eta soziala ere, eta dakigu ba, gizarte sendoek asko zobe aurre egiten dietela olako erronkei, gizarte zatikatuek edo gizartetik alde egindako taldeek baino. Ordan, ideia horietatik abiatu da Euskal Herria burujabe izendaturiko gure lantalde hori. Eta bueno, burujabetza noski aspaldidanik aipagai dugu Euskal Herrian, alere lehenbiziko aldiz aipatua izan zenetik 20. mendean, ba, mundua izigarri aldatu da, hamarkada gutxitan, klima aldaketa ba, hor dugu eta gaur egun ba, denako hartzen gara ze dinamika daukan, uzkailketa mugamaila gainditzen edo jotzeko puntuan dago, airearen eta uren kutsadura oso maila altutan dago eskala globalean, naiz eta hemen toki zehatz batzutan hobetu, baliabide natural frango murriztenari, nekazaritzarko lurrak mehatxatuak dira, eta errefuxiatuak ere hor ditugu, eta horiek klimak berak edo klimari loturiko gerrek ba, haien herria ustera behartu ditu. Eta gaurko testu inguru global hortan pentsatu nahi izan dugu burujabetza, eta aurreko burujabetza kontzeptu bat eguneratu baino, erabaki dugu ba, oinarritik hastea, eta pentsatu pixkat ba, oinarri-oinarritik zer garen pertsona gisa, gizarte gisa, herri gisa, eta zer diren gure bizien baldintzak, alde batetik baldintza materialak, ura, janaria, etxe bizitza, energia, mugikortasuna, eta bertzaldetik giza baldintzak ere, edo bertzela errateko, ba, abere industrialak baino gizarte eta herri egiten gaituzten baldintzak. Orduan, bi zatitan banatzen duten ere hitzartzea, alde batetik ba, burujabetza materialerako erronkak eta aukerak zein diren ikusten dugun gaur egun, eta bigarrenik ba, alde sozialago batetik herrigintza eta hori ba, zer diren gure bizi baldintza sozialak eta hori nola uzta hartu klimaren defentsa eta lurraldean burujabetzarekin. Ordan gauza bat askotan esaten dudana, irudikatu bihar Euskal Herria independente bihurtzen dela, gaur dituen baliabide erabileran deus aldatu gabe, ba ez ginateke inundik burujabe naiz eta independente izan. Gure elikaduraren 85% inguru importatu behar baitugu, gure energiaren 85% baino gehiago, gure garraio sistemak auto eta kamioiekiko sekulako menpekotasuna dauka, eta gaurko testu inguruan kanpotik egunero etortzen zaigun janaria, elektrizitatea, petrolioa edo gasa murrizten bat zaigu, ba, sekulako arazoak sortuko dizkigu eta irakutsiko luke nolako burujabetza mail apala daukagun gaur egun. Orduan, hori burujabetza materiala garatu behar dugu gure oinarrizko beharrei erantzuteko, eta horretarako ba, hobetzeko aukera asko dago. Ez ditut denak aipatuko hemen ba, gure denbora murriztua baita, baina bakarrik bizpairu azpimarratu. Energiari dagokionez, adibidez, ba, hidroelektrizitate txikiarekin ahalmen handiak gelditzen dira jorratzeko oraindik. Adibidez, Eiera edo Errota hoien lekuetan gauza asko aldatu gabe eta errekaren ekosistemei kalte gehiegi egin gabe posible da hidroelektrizitate planta txikiak ezartzea. Eguzki energia fotovoltaikoa azpigaratua da ere oraino. Egur energia
Bai. Barkatu, Nikolas Moztia, 3 minutu gelditzen zaizkizu. Barkatu. Ados. Bueno, saiatuko naiz pixkar laburtzen orduan. Ba, orduan, non neguen bai hori. Gauza horiek pixkat aurrera eramateko, ba, energi berriztagarri horiek daukaten aman komunean da kudatzeko asko zerresagoak direla tokiko mailan eta dagokien eskala dela udalerrikoa edo mankomunitatekoa. Eta energia hornikuntzako kooperatibak sortzeko aukera ematen du, eta honek erresilenteago izateaz gain, erresago ere egiten du, erresago bat dator gure autoantolakuntzako ohiturekin. Bueno, elikadura ere aipatu nahi nuen, baina nire aurretik Mirenek oso zehatz jorratu baitu gai hori ba, paso eginen dut, baina neurri batean errepikatuko nuke Mirenek esandakoa. Orduan pasako naiz bigarren zatira, ba, herrigintza, herri egiten gaituzten gauza asko, desagertzen dira krisi sistemiko honetan, ba, ekonomia gure bizietan toki gero eta gehiago hartzen ari delako, ekonomiak ez du onartu nahi bere kanpokotasun negatiboak, kanpokotasun negatibo horiek ordaindu behar balitu ez legoke enpresa handi errentagarria liratekenik. Eta hori, herrigintzarako zati oso garrantzitsu bat da, ekonomian sartzen ez den lanari eta aktibitatei ezagupena eta beren toki osoa berriz ematea. Eta horietarrik bi bereziki aipatu ditzakegu, bat zaintza lana, hori, leheno Mirenek aipatu bezala, eremu domestikoan egiten dena, gehienetan emakumeen esku, eta gizarteak oraindik ezagupen oso gutxi ematen diona. Eta bertzia auzo lana, ez bagara hartzen ere, baina Europan auzolana hitza bi hizkuntzetan bakarrik aurkitzen da, euskaraz eta finlandieraz. Honek noski ez du erran nahi berzek ez dutela auzolanik egiten, baina gurean kontzeptu hori aski sustraitua da horri hitz bat emateko. Eta honek zerikusia du Euskal Herrian soziala deitzen den ekonomian lanpostuen 10%-a egotearekin, herri ekintzailea garela, elkarlaguntzako ohitura hori dugu, eta hori oso funtsezkoa da burujabetza aipatzen denean, alde batetik ekonomia klasikoaren gaindik distantzia hartzen laguntzen duelako, eta bertzaldetik jenden arteko harreman sendoagoak ehuntzen dituelako. Eta gehituko nuke ere, euskaldun ez diren edo euskaldun gisa bere burua definitzen ez duten, baina balore horiekin bat egiten duten hainbat pertsona hurbilarazteko ditugu ere. Orduan, hori, harreman sendogo horiek zerikusia dute herri kontzientziarekin, bertze arazo bat, hori, ba, buru jabetza materiala plantan ez hartzeko da herri kontzientzia oso zatikatua dela bi estatu handiren periferiak izaiteagatik, eta gure lurraldeaz dugun ikuspegia ba, birkokatu behar dugu gure erdipuntuan beste estatu handien periferi gisa ikusi baino. Orduan, konklusio gisa esango nuke ba, buru jabetza herrigintzatik abiatu behar dela eta konkretua izaitea behar dugula. Hainitzetan erraten da mundu oso materialista batean bizi garela, baina ez da aski materialista lurrarekin kontaktua guziz galdu baitu. Eta buru jabetza lortzeko, baina klima aldaketa murrizteko parada bat atxikitzeko ere behar dugu lurrera itzuli, ulertu zerk baldintzatzen dituen gure biziak, materialki eta jendarte gisa, eta hau bera zaindu eta defendatzea. Eta nolazbait hori planeta defendatzea, ez da abstrakzio handi bat defendatzea, baizik eta planetako lurralde bakoitza buru jabe eta jasangarri bihurtzea. Mila esker, Nikolas. Burujabetza, auzolana, lurraldetasuna aipagai izan dituzu eta horrek bat egiten du urrengo
ponentziarekin lurraldeak birpensatzea izango baita besteren artean hizketaga izango duen gaia urrengo gure islariak Iñaki Antigüeda da bera, sobera ezaguna guztion aldetik, geologian doktorea, hidrogeologian katedraduna, Euskal Herriko Unibertsitateko kidea eta gure aspaldiko laguna ere hainbat eremutan elkarlanean ibili baita gurekin batera. Lurraldea eta lurraldekoa izango duen hizketaga Euskal Herriko biharko erakundetzean eskualdeei lekua egin behartzaielako ezinbestean. Mila esker etortzegatik Iñaki, zurea da hitza. Bale, eskerrik asko Ainhoa. Bueno, nire gako hitza neure diskursoan esan den bezala lurraldea da eta hartu egiten dute Niko orain bere aurkezpenean esandako bide hortatik eta lurraldea eta dino lurralde birpensatua, ze nik uste dut lurraldetasunaz asko hitz egin dugula, betidanik, baina lurraldeaz ezer gutxi. Ta lurraldea hor agertzen den bezala, lurraldea ez da kontzeptu geografiko hutsa, hori bada ere, baina hortik haratago lurraldea gauza dinamik, ba gauza. Espazio dinamik bada, ekosistemak daude hor etengabeko dinamikan, zerbitzu ekosistemikoak, eta nago ni lurralde kontzeptu horri ez diegula orain arte ez plano politikoan, eta hori izan diteke nire beldurra, transizio sozioekologikoaren ikuspegitik ez dut uste eman diagunik behar bezalako eta behar besteko garrantzia. Lurralde biofisiko dinamiko horri, ezta? Nik uste dut lurraldea maila sozioekonomiko batetik, lurraldea hartu behar dugula justizia sozialaren edo sozioekonomikoaren dimensio espazial bezala, baina baita ere noiz edo noiz lurralde historikoen legearen eztabaida maigaina jartzen bada, noiz edo noiz pentsatu beharko da transizio bidean herri honetako erakundetze berri hortan eskualdeak aldundu behar direla eta nolabai maila juridiko politiko batean gaur ez duten onarpena edo ezagutza eman beharko geniokela eskualdei hain zuzen ere garrantzia handikoak direlako transizio bidean beti ere lurralde birpentsatu honetatik. Nik esango banu edo galdetuko balidate zein da 21. mendean daukagun erronkarik handiena hitz bakar batean esan da, ni argi eta garbi izango nuke iraunkortasuna dela erronkarik nabarmenena. Baina iraunkortasuna geratu da hizkeraren komodin modura, oso kristo guztiak aipatzen du iraunkortasunarena, eta horregatik ni kontuz, iraunkortasuna bai, baina horren aurretik esan behar dugu zer den iraunarazi nahi duguna. Iraunarazi nahi dugun hori argitu barik ez dago iraunkortasuna zehazterik. Hor badago definizio, bueno, hainbat definizio daude, ni gustok badauka Roberto Bermejo Unibertsitateko ekonomilariak bere liburu batean orain dela hainbat urte botatako hori, ez? Kapacidad de un sistema para adaptarse al entorno, al espacio, a lo físico, es lurraldea berriz ere. Contempla las dimensiones económicas y sociales que son responsables del deterioro ambiental, pero incorpora aspectos socioeconómicos, empleo, pensiones, claro, baietz, sin incidencia directa en el medio ambiente. Se trata de determinar las transformaciones necesarias para que nuestras sociedades puedan mantenerse en el tiempo. Transformaciones necesarias, eraldaketak, edo aldaketa sakona nahi izan ezkero. Bada beste definizio propio ni pasillotan erabiltzen dudana. Iraunkortasuna, eta lehen uste dut Mirenek eta aipatu duela ere mugena. Iraunkortasuna da mugak onartu beharra. Euskal Herritik atara gabere edozer gauza ezin da edozein lekutan, edozein momentutan eta edozein modutan egin. Lurraldeari egokitu behar zaio edozertarako ere. Niretzat badago trilogia bat importantea. Eraldaketak edo aldaketak sakonak nahi bat ditugu, eta hortan gaude, transizioa behar da. Eta transizioak aldeko baldintzak eskatzen ditu. Beraz, transizioak eta baldintzak batera doaz. Eta nik uste dut askotan krisitik nola atera, bai, importantea da, nola ateratzen gara krisionetatik, baina hori bain importanteagoa da,
atara bai, baina nora sartzeko atara krisi honetatik, ez da? Eta hortaz nik uste dut ondo kudeatzen ikasi behar dugula, bai denbora, bai alabearrez dauden konplexutasunak eta ziurgabetasunak ere. Hortaz beti defendatu dut, importantea dela bersolarien filosofia hori atzeko zaurrera, importanteagoa dela lortu nahi dugun egoera hortatik egindakoa atxikuspena, gaur bidegabea den eta iraunkortasunaren kontrakoa den gaurdani edo orainaldi honetatik aurreikuspena egitea baino, ezta? Iraunkortasuna jende guztia daki, ba ingelesezko hiru hoiek, hiru E hoiek, ez? Ingurumen, bizigarria, ekonomia bideragarria eta gizarte bidezkoa eta ohikoa izaten da ezkerrean agertzen diren hiru zer hoiek eta holan agertzen da leku askotan, ez? Ba nagoni kasu honetan faktoren ordenak bai alteratu edo aldatu egiten duela emaitza eta ekonomia gizarte zientzia izan da gizartearen parte da eta gizartea eta ekonomia ingurumenaren parte. Beraz, hiru zirkuloiek inondik inora ez dira berdintsuak. Eta gero hor badago ezkerrean, beko partean badaukazue, ni askotan erabiltzen dut, importantea. Bueno, Nazio Batuen idazkari zena bota zuen, baina hori aparte. Berak esaten zuen, iraunkortasuna lortzeko ezinbesteko bost erronka daudela, munduko leku guztietan, lurralde guztietan lortzekoak. Eta bost horiek dira energia, osasuna, ura, nekazaritza eta biodibertsitatea. Den denak lurraldearekin lotuta eta azken hirurak inkluso lurzoruarekin lotuta. Ingelesez guea oso famatua da, euskeraz ez du orain arte zoritxarrez hori kaleratu, izan daiteke bueno, behar bada Gorkaren gustokoa izango da bueno hori, edo izan daiteke huebon nahi izan ezkero, baina bost horiek hor geratzen dira, ezta? Baina nire kontura berriro torri eta lurraldera, hiru elementu horiek, hiru E horiek eta ezin dira inondik inora ondo gauzatu, ondo ustartu, ez bada zehazten espazio fisiko bat hori zehazteko. Horregatik ni dinot, hiru E hoiek gehi bat L, hau da, lurraldea. Hiru hoiek ustartzeko esparru espaziala. Eta hori, ideia hori behintzat, sartu egin genuen maiatzaldera okerrespanago, Mirene hemen badago, eta igual txartu esaten badu, baina nik uste maiatza inguruan atara genuen Euskal Herria post-COVID-19 dokumentu hortan, horra aipatzen da, eta justo sartu nahi zenean plato honetan, egonda Juan egonda aipatzen la vinculación de las actividades con el territorio. Guk hor esaten genuen importante bezala gure jardueren lurraldekotzea, hau da gauzak lurraldekotu behar dira, la territorialización es bakarri de las actividades, baizik eta incluso de las decisiones, ez? Orduan, klima aldaketa da zerresanik ez daukagun arazorik importantena, ez horri egin behar diogu aurre. Gainean, gogoratu behar da, Jaurlaritza bera, pasaden urteko udan, klima larrialdia deklaratu zuela, naiztan nik uste dut, han ere ez dutela gogoratzen. Baina, niko gestan duen bezala, gauzak arazoak ez datoz bakarrik klimatik, lurraldetik ere, hau da, klima aldaketarik espalego ere, nahiko arazo izango genituzke lurraldetik bertatik ere. Hortaz aldaketa globala esaten da, ez? Eta horre kantan bestelako moduan esaten badugu ere, kasu honetan ezin dugu esan aldaketak datoz mundura herriak badaki zeintzu diren, ez? Ez dakigu zeintzu diren. Horregatik berri dinot, konplexutasuna eta ziurgabetasuna denboraz ondo kudeatzen ikasi behar dugula, batez ere burujabetzatik, ez? Horre klima aldaketaren kontuan badagoz kontzeptu bi oso importanteak. Arintzea edo mitigation eta egokitzea edo adaptation. Eta askotan nahastu egiten ditugu, baina oso desberdina dira lurraldearen ikuspegitik. Arintzea bada, eta bada, kauzak arintzea batez ere, eta ez bakarri emisioen aldetik, horrek esan nahi du, arintzea mitigation hori, dana karbonoaren arabera datorrela, eta eskala globalean, eta globaletik egin behar dela arintze hori, baina egokitzea nor berean egin behar du. Egokitzea bakoitza bere lurraldean egin behar du, bere lurraldetik egin behar du, ella ez dago egokitze globalik, da egokitzea labeharrez lokala. Eta lehen karbonoaren inguruan bada egokitzea da
uraren inguruan. Eta ura, nago ni, bihurtu egiten dela iraunkortasunerako bide horretan ardatz. Beraz, lurraldea ez da, hor agertzen den bezala, ez da aldaketen hartzaile utza. Lurraldetik egiten dugunak, arindu egin ditzake aldaketen ondorioak, eta arindu egokitze bidean ere. Horregatik, hemen asko aipatu da nekazaritza, eta ni lurraldearen beste elementu funtsezko bat nahi dut hemen sartu, eta hor bota, eta da baso politika. Baso politika ez bagara kapaz eraldatzeko guti bera, ez dago transizioa inondik inora egiteko. Eta adaptazioa esaten denean hor badago, ez dakit ikusten den, baina badago hor artikulu bat frantsesen niretzat oso interesantea, ze adaptazioa ere bihurtu da hizkeraren komodina. Eta adaptazioa, baina zer da, hor deko zue frantsesez, adapteakua edo beko partean adaptekuakua da. Zertara edo zer estenario berritara egokitu hori da arazoa. Ala arazoa da Juanek lehen, Juaneri entzun diot esaten, el kapital territorial. Herrialde bakoitzak eskaintzen du zerbait. Eta hemen diferentea da, Nafarroako herriberan edo Urumean egonda. Kapitala diferentea da. Orduan, zelan egiten dugun gure garapen, kokotzen artean, kakotzen artean bai, garapen eredu hori zelan egiten dugu horren beharrak izan daitezen kapital horrek eman ditzakenak funtzean hoiek, ezta? Orduan, debate asko dago, eta ni pragmatismoa erabiltzen dudan bezala, badago era pragmatismo mugatua eta mugatzailea, badago ere egokitze mugatua edo egokitze eraldatzailea. Eta nik uste du gure apostua behar duela izan, egokitu jakina baietz, baina ez bakarri egokitu etorri daiteken hortara, baizik eta gure bizimodua egokitu hain zuzen ere eraldatzeko gure sistema, ezta? Hor badagoz deklarazio asko, hau sartu dut, eta oso polita da, la deklarazion baska, orain dela iru 2018koa uste dute izan zela hori, transformazion soziokultural, transformazion sozioekonomika, transformazion teknologika oso ondo. Baina bereiztu behar dugu zer den kontzientzien lasaigarri modura esaten den hori, eta zein den benetan funtsera doana, ez? Eta garak askotan esaten duen esaldi hori, ebean daukazuen hori, ez da, begiratzeko modua aldatzeak aldatu dezaken mundua. Ez bagara kapatzen, paz gure begiratzeko modu aldatzeko agur benur. Gu, artikulo berri bate egin dugu, hor propaganda egitera nator honetan, ze nik uste dut hor 2030 agenda hori Nazio Batuen erakundeak hor jarri du, eta ni ez dokat konfiantza undirik eta Nazio Batuen erakundean zer zaterik ez dago ere, baina nik uste dut hemen ere Jaurlaritzaz da kasualidadea Urkullu bere zer hartzean berak esan zuen, apostu importantia egingo zuela Jaurlaritzatik agenda honetan, hauteskundea dauzkagu Euskal Herriko Unibertsitatean eta hautagai bakarra lehengoan esaten zuen ere ardatze izango zela unibertsitatetik agenda 2030, nik uste dut hor sartu egin behar garela, baina sartu egin behar garela azala eta mamia ondo desberdintzeko eta ez izateko hori inoren nolabait zea lasaigarri, ez kontzientzia lasaigarri. Hain zuzen ere, nik uste dut bidea ematen duela agenda horrek, ondo landuzkero, hainbat lokarri esate baterako ura, energia eta elikadura hemen hainbeste esan den hori zea lotzeko, ez? Eta azkeneko zea, ez geratzeko hau filosofia utz batean. Eta gaur arratzaldean zer egiten dugu? Manik uste du gaur arratzaldean egin behar duguna da, edo bihar goizean, ura ardatz hartuta eta ikusita azken urtez, azken hilabete hauetan Euskal Herriko udalerri askotatik ari dira mozioa presentatzen eukaliptoen kontra. Nik uste dut arrazoi askotarikoa badirela eukaliptoen kontra egiteko, ez bakarri biodibertsitate utzetik, baizik eta ur baliabidetik ere, eta askotan sentitzen dut ura nahiko bazter usten dugula, horregatik dino eta adaptazio bidean funtsezkoa da ardatzan niretzat, eta baten batek esaten badu ere, ez dezagun egin espezie borroka, babai, egin behar da espezie borroka, eta espezie batzuk ez dira hemengoak, eta ez datoz bat ere egokituak hemengo baldintzetara. Horregatik nik esaten dut, eukaliptuak sartzea, debekatzea, borroka hori indartu egin behar dela, oso larria da eukaliptuena, pinuena baino askoz ere gehiago, eta plano politikora igo behar dugula baso politikaren inguruko eztabaida. Zuhaitz egokiak, leku egokietan eta egoki kudeatuta.
eta ez bakarri eskumara egiten zaion mezua, eskerrera egiten zaion mezua ere bada. Edo zer gauzak ez du balio. Beraz, ni horrekin amaitzen dut eta aparkatu. Denbora luzatzen. Mila esker, benetan Iñaki, egia esan gauza asko dakago hitz egiteko, eta pena bada hain denbora gutxi eukitzea. Bueno, gauza asko ditugu egiteko, erronka handiak eta erronketako bat ere bada nazioartetik iristen ari zaigun 2050-ari begirako deskarbonizazio helburuak eta Euskal Herriak horri ere erantzungo dio. Beraz, azkeneko hizlariak Gorka Bueno horren inguruan arituko da hizketan, teknologia elektronikoan irakasle Bilboko Ingenieritza Eskolan eta hondakinen kudeaketan, garraioan, energia jasangarrian eta aditua eta aritua hainbaten aldizkarietan irakurri ahalko zendutenez. Beraz Gorka, ongi etorria eta zurea da hitza. Eskerrik asko. Sartu dira zure PSDS enteroa. Bueno, eskerrik asko Ainhoa, eguerdion guztioi. Bai, hor daukagu. Vale, hor daukagu aurkezpena. Bueno. Aurkezpen labur honetan, Euskal Herriko metamorfosi sozioekologikoaren erronka nagusiak azaldu nahi dizkizuet. Iraunkortasuna gure zibilizazioan txertatu behar dugu eta askok prozesu horri transizio deitzen diote. Transizio energetikoa, transizio ekologikoa, transizio sozioekologikoa. Azken batean, iraunkortasunarenzko transizio bat. Iraunkortasunak hainbat dimensio desfera ditu eta sarritan irudi honen bidez adierazten dira. Horren arabera, iraunkortasunak ingurumen, ekonomiaren eta gizartearen dimensioak ditu lehen Iñakik aipatu duen bezala. Niri ordea, diagrama hau ezaitasko gustatzen, beste planteamendu bat proposatuko dut hemen, eta, bueno, uste dut, planteamendu horrek transizioari buruz dudan ikuspegia azaltzeko aukera emango didala. Iraunkortasuna azaltzeko nire eskema mentalak ere hiru esfera ditu, arazoaren hiru ikuspegi desberdinekin, baina bakoitza bestearen barruan. Ikuspegi horiek dira ikuspegi termodinamikoa, ikuspegi sistemikoa eta ikuspegi demokratikoa. Ikuspegi termodinamikoa ditzen diot ikuspegirik kanpokoena, zabalena. Horren arabera, iraunkortasuna lortzeko arreta berezia jarri behar diegu aztergai dugun sistemako materia eta energia fluxuei. Gure planetan, lur planetan, hainbat azpisistema daude, eta giza zibilizazioa horietako bat baino ez da. Lur planeta sistema itxi bat da, sistema itxia, baina aldi berean ez isolatua. Terminologia hori erabiltzen dugu termodinamikan. Kanpotik jasotzen dugun fluxu bakarra eguzki energia da, eta hori da azken batean guztia mugiarazten duena. Kanpotik berriz ez dugun materiari jasotzen, horregaitik iraunkortasunean oinarritutako zibilizazio batean materia fluxu guztiak itxiak izan behar dira, eta ustiatu daitezken energia fluxuak jatorri berriztagarrikoak izan behar dira. Transizioan aurre egiteko lehenik eta behin fluxu horiek ezagutu eta kuantifikatu behar ditugu, eta honako galdera hauek erantzun. Berriztagarriak aldira energia fluxu guztiak, materia fluxu guztiak itxita aldaude. Materia eta energia fluxuei arreta jarri behar diegu, honi ikuspegi termodinamikoa deitzen diot, eta funtsezkoa da, alde batetik gure benetako egoera ezagutzeko eta egoeraren diagnosi zehatzak edukitzeko, eta hortik aurrera transizioaren politika bideratzeko, hau da, helburuak ezartzeko eta egiten ari garen bidea ebaluatu ahal izateko. Ikuspegi termodinamikoak adierazle zehatz batzuk eztabaidaren erdigunean jartzea eskatzen du, eta hemen, bueno, ba, jarri dut zerrenda xumea bat, lehenengoa, agian, izan daiteke aztarna energetikoa, monitorizatu behar dugu, zenbat energia konsumitzen dugun, kontuan hartuta mota edo kalitate desberdinak gaudela, energia berriztagarriak, energia fosila, elektrizitatea, hidrogenoa, erregai sintetikoak, beste betoren energetikoak, baina bestalde kontuan hartu behar da, ez bakarrik zuzeneko konsumoak, baizik eta aztarna osoa, zeharkako konsumoak ere barneratuta. Aztarna energetikoa zaratago, beste hainbat aztarna daude, kuantifikazioa eta jarripena eskatzen dutenak. Aztarna materialak, baina baita aztarna hidrikoa eta lur aztarna ere. Funtsezkoa da ere bai, hondakinen sorkuntzaren trazabilitatea. Jakin behar dugu, gure gizarteak zein hondakin sortzen dituen, zenbat, nora joaten diren eta zer egiten den haiekin. Beste alde batetik, kontuan hartuta klima aldaketa transizioaren ardatz bat dala, eta horren atzean jatorri fosileko CO2 isurketak daudela, karbono gabetzeari lotutako adierazleak ere behar ditugu.
zeu bizurketak ondo monitorizatuta egon behar dira, baina ez horiek bakarrik, funtzeskoa da aldi berean, karbono ustutegien inventarioak egitea, basogintza, baso politika, Iñakik aipatzen zuena, eta baita lurzoruaren berreskuratzeak eskaintzen digun potentzialtasuna ondo aztertzea ere. Karbono gabetze maila ere funtzeskoa da, hau da, karbono fosilaren presentzia gure gizartean ezagutu behar dugu. Nire ustez, ikuspegi kontzeptual berri bat behar dugu, alderdi biofizikotik abiatzen dana, ikuspegi honetan adierazle biofiziko asko erabili behar ditugu, egia da gizartea, gero eta adierazle gehiago erabiltzen ari dala, orain izurketen eta hondakinen inventarioak ditugu, kontabilitate energetikoak eta baina orain dik asko egiteko geratzen da. Gizarteak orain dik ez du barneratu adierazle hauek inflazioa eta barne produktu gordina baino funtsezkoagoak dirala, segurazki. Iraunkortasun ezaren arazoari aurre egiteko beste funtsezko ikuspegi bat da ikuspegi sistemikoa deitzen dodana. Gure jarduera ez dugu modu isolatuan aztertu behar, baizik eta sistema handiago eta kompleksuagoen parte gisa. Ildo horretan, urrats bat eman zen 20. mendeko 60ko hamarkadan gisa jardueraren eraginaz jabetzen hasi ginenean. Izan ere, Erlitz eta Holdren ikerlariek 71. urtean iPad formula ezaguna proposatu zuten, horren arabera gisa jardueraren inpaktua hiru aldagairen menpe omen dago. Biztanleria, population, ongizatea edo konsumo maila, affluence eta teknologia. Hortik dator siglen segida, iPad. Hala ere, nire ustez, formula hori erdibidean geratzen da. Falta zaiguna, nik ikuspegi sistemikoa adierazten dudanaren adibide bikaina da. Eta kontua nahiko simplea da. Zergaitik onartzen dugu giza inpaktua kaltegarria izan behar dela, giza inpaktua guztiz deuseztatzeko gizateria ezabatu beharko genuke, ongizatea sakon morriztu, edota teknologiari uko egin beharko genuke, baina badago beste bide bat. Esan nahi dudan hobeto azaltzeko inurrien adibidea erabiliko dut. Inurrien biomasa gizakien biomasarekin aldera daiteke, segurazki askoz handiagoa. Haien ongizate maila ona dala dirudi. 100 milioi urte daramatzetelako planeta honetan bizitzen, beraz, ematen du gauzak nahiko ondo joaten zaizkiela, ezta? Euren maila teknologikoa ere ez da mespletxagarria. Koloniak osatzen dituzte, batzuk idazkunekin eta guzti. Inurri batzuek egan egin dezakete. Agian erritxantzetan nago, baina kontua da inurrien enpaktu globala izugarria dela. Izugarria. Lurzoruaren aireztapenean, materia organikoaren birziklatzean, lurzoru emankorra sortzen. iPad formula ez da betetzen inurrien kasuan. Inurriek ez dute desaskunderik behar. Kontua da inurrien jarduera koherentea dela eta bat datorrela gainerako biosferaren funtzionamenduarekin. Inurrien jarduera sistemikoki egokia da, ekosistema osoaren funtzionamenduari laguntzen diolako. Eta hori da guri gizakioi falta zaiguna. Beraz, ikuspegi sistemiko batetik erantzun behar dugu honako galdera honi. Sistemikoki inurriak bai ginean funtzionatzen aldugu. Krisi sozioekologikotik ateratzeko benetako gakoa, beraz ez da inpaktuak murriztea ez hori bakarrik, eta ez funtzean, nire ustez, baizik eta giza jarduera planeta sistemaren jarduerarekin ondo lerrokatzea, antisistemikoa izateari usteko. Transizioak ikuspegi holistikoa eskatzen du, hitz hori askotan aipatu daia konferentzia honetan, sistemak nola funtzionatzen duen ondo ulertzeko. Irudian, agian ez da oso ondo ikusten, Euskal Autonomia Erkidegoko konsumo energetikoa zeu bizurketak eta sortutako hondakinen banaketa erakusten da, sektoreka, Euskal Herriko beste lurraldetan antzeko emaitzak ikusiko genituzke bai iparraldean eta bai Nafarroan, Europan ere antzekoak izango dira egunekoak. Ikusten denez, garraio sektoreak sortzen du inpaktu kaltegarri guztien eren bat, gitxi gora bera. Hau da, personal eta produktuen mugimenduak sortzen ditu inpaktu horiek. Honi bulte emateak gizarte osoaren antolakuntza birpensatzeak eskatzen du, hipermugikortasunari mugak jartzea, tokiko ekonomia bultzatzea, eta hainbat sektore birpensatzea, adibidez autogintza eta turismo sektorea. Ikuspegi holistikoa ezinbestekoa da horretarako. Inurriekin konparaketan, badago elementu bat inurrietatik sakonki berrizten gaituena. Inurriek ez daukatela kulturarik. Beste modu batez esan da, inurrien portaera iraunkorra biologikoki programatuta dago inurrien DNA-an.
gizakion portaera, sostenga ezina dana, berriz kulturan txertatuta dago. Aldaketa sistemiko bat behar dugu, eta aldaketa hori, hasteko aldaketa kulturala izan behar da. Aldaketa horri, transizioa, deitzen diogu, eta matxuratuta dagoen makina bat konpontzea baino askoz konpresoagoa da. Ironkortasunaren arloan, espaziontziaren metafora erabilioi da, aspaldi, espazioan zehar mugitzen den zerbaiten barruan goaz, hori da lur planeta, espaziontzia edo Spaceship Earth delakoa, eta matxuratuta dago, baina ezin gara hegazkinetik jaitzi ontzia konpontzen dugu bitartean. Bestalde, ezin dira esperimentu arriskutsuak egin hegazkin bakarra dugulako. Konponketa hori transizioa izango litzateke, nire ustez baina transizioaren ideia horrek ez du behar bezala islatzen behar dugun aldaketaren sakontasuna eta erradikaltasuna. Hegazkina konpondu baino gehiago, nik esango nuke globo aerostatiko bihurtu behar dugula hegazkina. Gainera, airean dagoen bitartean, hau transizio bat baino gehiago da, nik esango nuke metamorfosi bat dala. Metamorfosiaren ideia oso polita iruditzen zait, Joseba Azkarraga, IHUko lankideak, ere kontzeptu hori landu du ikuspegi soziologiko batetik. Iparraldean bizi mugimenduak noizbait metamorfosia aipatzen du. Eta egia esan, naturan metamorfosiaren adibide asko daude, aldaketa motel baina sakonak, morfologikoak, barrutik kanpora, gauza arinagoak eta ederragoak sortzeko. Gure zibilizazioa iraunkor bihurtzeko metabolismo sozioekonomikoaren metamorfosi bat gauzatu behar dugu, beste modu batez funtzionatzeko, aldaketa hori sistemikoa da, kulturala ere eta bermeekin gauzatzeko funtzeskoa da ikuspegi demokratikoa deitzen dodana. Metamorfosi sistemiko honetan, etorkizuneko zibilizazioa diseinatu behar dugu, personen ongizate iraunkorra, eztabaidaren erdia jarriz. Ikuspegi demokratikoak honako galdera hau zaindu beharko luke, erabakiak prozesu parte hartzaile eta informatuetan hartzen aldira. Erantzuna baiezkoa bada, nire ustez errazagoa izango da lortu nahi dugun aldaketa sistemiko eta kultural hori gauzatzea. Eta puntu honetan, ja bukatzeko, egun bizitzen ari garen COVID-19-aren epidemia epidemietik ateratako 10 lesio edo irakaspen bildu nahi izan ditut. Nik uste dut COVID-aren epidemia guztiz krisi sistemiko baten emaitza dela eta nik uste dut hemendik gauza oso interesgarriak atera daitezkela. Azken batean, konturatzen bazareten ikustu dut, hemen bildu ditudan lekzio guztiak, guztiz aplikagarriak direla krisi sozioekologiko honetan. Lehenengoan, ikustu dut oso argi dagola, krisiaren jatorria gizakiak sistema biofizikoan egiten duen presio jasanezinarekin lotuta dago. Hau da, ingurune naturalen gaineko presioa, bioanistasunaren galera, hipermugikortasuna. Bigarrena, adierazle sendoak funtsezkoak dira egoeraren diagnostiko egokiak lortzeko. Epidemia honetan, egunero jasotzen dugu, adibidez, ospitalen okupazio datuen informazioa edo positiboen bilakaera. Horiek funtsezkoak dira eta metamorfosi sozioekologiko honetan ere adierazle sendoak behar ditugu. Hirugarrena, krisiari aurre egiteko ambizio handiko irtenbideak behar dira, koordinatuak eta mundu mailakoak, adibidez ezagutza sortzeko, informazioa partekatzeko, tresnak bilakatzeko, baina aldi berean tokiko neurriak ere funtsezkoak dira, bai epidemian eta bai metamorfosi sozioekologikoan. Laugarrena, personen ongizatea eta osasuna da azken motivazioa, eta horrek bideratzen ditu ekintzak, horrek bideratu behar ditu ekintzak. Bosgarrena, mitigazioa, erintzea, izan behar da lehentasunezko estrategia bat, sendo jo eta azkar. Bai epidemian, bai, era berean, klima aldaketaren kontra, sendo jo eta azkar. Seigarrena, ekonomiaren eta ongizatearen arteko kontraesana faltsua da. Osasunik eta ongizateri gabe ez dago ekonomia bideragarririk. Zazpigarrena, jarduera batzuk, barkatu, ekonomiaren eta ongizatearen zazpigarrena, jarduera batzuk murriztu daitezke eta murriztu behar dira, adibidez, mugikortasuna.
beste batzuk indartu alizateko, adibidez, zaintza. Bai? Nik uste dut oso argi geratzen ari dela, ezta? Zortzigarrena, merkatu ekonomiaren mekanismoek ez diote krisiari soluzio magikorik ematen, funtzeskoa. Bederatzigarrena, epidemiaren iraunkortasun esaren dinamikak oso kontraintuitiboak dira. Sistemek, beren erritmo eta epeekin erantzuten dute, inertziak eta birrelikadurak daude. Ikuspegi sistemikoa eta holistikoa funtzeskoa da hemendik ondo ateratzeko. Eta ja bukatzeko amargarrena, larritasuna ez hautemateko arrisku oso handia dago, eta arrisku handia beranduegi ekintzetara heltzeko ere. Beraz, nik uste dut, egungo epidemia oso baliagarria dela, hainbat irakaspen ateratzeko, beraz, probetza ditzagun, lekzio hauek eta beste hainbeste metamorfosi sozioekologikoaren erronkari ere aurre egiteko. Eskerrik asko. Mila esker, Gorka, formato honetara ekarri gaitun COVID-19arekin lotutako neurri sorta bat, estrategia sorta bat aurkeztearekin bukatu duzu gainera. Eta oraingoan azkeneko sesio honetan, azkeneko mai honetan, eraldaketa sozioekonomikoa marrazten aritu garen honetan Euskal Herriari begira, azkeneko sintesi lana ez dala bat ere xamurra izango elementu klabe asko mai gaineratu dielako, egitea egokituko zaizu, Larraitz Ugarte, kazetaria bea, eta Euskal Herria Bilduko komunikazio zuzendaria, beraz, zurea da, lan gaitz hau, aurrera. Kaixo, bueno, lehenik eta behin ez naiz kazetaria, beraz, markatuko didazue, ala moduz egiten baldin badut. Oso intentzua izan da, oso interesgarria izan da saioa, eta nik hitz gakoekin edo egin nahiko nuke laburpen hau, ezta. Mirenek pixkat, esan digun lehenengo elementutako bat da urgentziaren hitza mahai gaineratu du behin baino gehiagotan. Uste duela politika publikoetan daudela gabezia handienak, hor aipatu digu Fan Txuforkeko proposamen horrekin adibidez, aukera galdu bat daukagula datozen urtetarako, eta uste duela orokorrean politika publikoetatik eta gobernantza publikotik ez dagola helduleku nahikorik edo bide nahikorik. Proposamenak badaudela, baina maila lokalagoetan, maila autonomoagoetan, eta baina orain instituziotara iritsi ez diren politikak direla, edo oso modu lotxati edo ez ausart batean iritsi diren politikak direla. Demokraziaren terminoa desentea aipatu du, bai berak eta baita gainontzeko ponenteek ere, politika demokratikoagoak behar direla, politika parte hartzaileagoak behar direla, eta norabidetzea edo markatzen du gaur egun dauden adibidez berdinetatik politika lokal hoietatik. Nikok erabili dituen terminoei dagokionez, nik erresilentzia hitza nabarmenduko nuke. Horra aipatzen zuen, badaudela tesi batzuk, ja aipatzen dutenak, kolapso egoeran gaudela, eta beraz ez dela aldaketa posibilerik edo nolabaiteko itxaropen falta baten inguruko diskursoen aurrean, beraiek Ipar Euskal Herrian uste dutela, badirela arrazoi etikoak eta arrazoi praktikoak horri aurre egiteko, eta burujabetzan zentratzen dira lurraldea izan behar delako aktuazio praktiko eta lokal horietan oinarritzen den elementu nagusia. Lurraldearekin ere konektatu du Iñakik, eta lurralde terminoa birpentsatu egin beharko genukela esaten du, gure jarduerak lurralde kortu egin beharko genituzkela, eta iraunkortasunaren terminoare aipatu digu, azteko eskerretik oso oikoa ez den modu batean, ez da? Eta aipatzen du mugak onartu beharra. Askotan eskerrari, mugak onartzearen kontu hori, askotan askatasuna eta mugen artean, eskerrak askotan gehiegi jotzen du askatasunaren termino absolutoetara, eta asko gustatu zait iraunkortasunaren terminologia mugekin lotzea. Ez da, hau da, arau batzuk behar ditugu, arau horiek gainera Gorkak aipatu duen bezala, askoz eta zorrotzagoak izan beharko dira hainbat arlotan, ikusi dugulako inolako desregulaziorik ez egotea, nora ekarri gaituen, ez da? Iñakik nola ez, ura ardatz hartutako proposamenak egin ditu, eta egokitzapenak egitekotan eraldatzaileak izan behar dutela nabarmendu du, eta bi termino aipatu ditu niretzat importanteak direnak, mitigation eta adaptation, eta horiek nola izan beharko lirateken. Eta azkenik Gorkak ere aipatu digu mitigation horren afera guzti hori, eta
esaten duena da, transizioak aldaketa kultural bat eskatuko digula, eta hemen nola baitere instituzio ezberdinen arteko ardurak, baina baita ere aldaketa kultural horrek suposatzen dituen ardura pertsonal guzti horiek ere mai gaineratu dituela esango nuke, eta transizioaz baino metamorfosiaz hitz egiten digu, hau da, ez aldaketa transizionatu batetaz, baizik eta aldaketa erabateko batetaz, ezta? Hiru perspektiba planteatu digu, batetik perspektiba termodinamikoa, eta hemen pizka bat ba, energia berriztagarrien afera guztia mai gaineratu digu, eta niretzat oso importantea den beste elementu bat, eta da, adierazleen jarraipen bat egitea, ezta? Eta hor, COVID-arekin elkarlotuta, planteatu du nola COVID-aren jarraipen egiteko, pandemiaren jarraipen egiteko adierazleak ezinbestekoak diren, eta gure kasuan ere behar beharrezkoa izango genukeen, honi aurre egiteko ere, adierazle ezberdinak modu jarraikortuan lantzea. Ikuspegi sistemikoaz ere hitz egin digu, biztanleria, ongizatea eta teknologiaz, eta inurrien adibide oso pedagogikoa erabili du nola giza inpaktua berez txarra izan behar duenaren tesiaren aurrean nola beste modu batean jardun beharko genukeen, nola baitere inurrien koherentzia hori balioan jarriz eta aipatuaz ere gure jarduerak koherentea izan beharko lukela, eta uste dut denak ados daudela gai hau abordatzeko orduan ikuspegi holistiko eta ikuspegi sistemiko bat beharko genukeela mai gaineratzerakoan, gobernantza eta eredu demokratiko eta partartzaileagoekin batera. Bai. Eskerrik asko Larraitz, barkatuko diguzue denboraz oso larri gaudelako, galdera dexente sartzen ari da, denborari gabe gelditu gera, galdera bakarra egin eta ari erantzuteko tartea besterik ez dugu, laburrean, Gorka zuri zuzendutakoa da gainea, Gorkari galdera, laburre egiteko. Galdetzen digute, ekonomia zirkularrak hondakinen beste kudeaketa bat eskatzen duela eta zeintzuk diren erronkak arlo honetan. Kontuan hartuta, ekonomia zirkularrak paper handia jokatuko duela trantsizio ekologikoari begira. Ba, agian, aukera aprobetxatuko dut, agian Bizkaiko gaurko egoera azaltzeko. Eta hasiko gara lehenengo, hasiko niz lehenengo mailatik, ikuspegi biofisiko batetik, gure lehenengo materiala izan behar da datuak, eta Bizkaian datu gabezi nabarmenak daude, eta baita trampatxo batzuk. Adibidez, edukiontzi horietan, biltzen den hondakinak ez daude ondo zenbatuta, eta Bizkaiko Foru Aldundiak esaten digu urtero 100%-ean birziklatzera eramaten dela, baina guk badakigu horren zati bat urtero Zabalgarbin erretzen dela. Beraz, ja hasteko ja txarto hasten gara. Zabalgarbiren kontua ere aipatu nahi dut, ze Zabalgarbik ja dakizuen ez da Bizkaiko errauste planta, han urtero 200.000 tona erretzen dira hiri hondakinak, baina Bizkaian aldundian arabera hondakinak ez dira erretzen, baizik eta energetikoki balorizatzen. Zean, egiten dalako balorizazio energetikoa. Hori nola egiten da? Beroa sortzen da, eta gero bero horrekin elektrizitatea sortzen da, eta merkatu elektrikoetan saltzen da elektrizitate hori. Honi buruz esan behar dizuet, justu orain dela gitxi, jakin dodala, Zabalgarbik konfinamenduan ez zuela elektrizitaterik sortu konfinamendu osoan. Nik garatuta dauka eta aplikazio informatiko bat, datu horiek guztiak, publikoak direnak, biltzeko eta prozesatzeko, eta datu horiek publiko egiten dira hiru hilabete geroago, eta justu urri honetan jakingo dugu, bai apirilean, bai maiatzean, bai ekainean eta uztailean, Zabalgarbik ez duela elektrizitaterik sortu, bat ere ez. Hau oso larria da, segaitik, orain arte, ez Zabalgarbik, ez Bizkaiko Foru Aldundiak, prentzaurrekora deitu ez duelako egoera hau azaltzeko. Ezin da esan kudeaketa egokia egiten dela, ikuspegi sistemikoa landuz, hondakinak
valorizatzen direla, printzipioz, prozesu horretatik elektrizitatea sortzen ez bada. Eta hori, gizartera eraman behar da, eta plaza publikora eraman behar da, horren inguren ez da baditzeko. Kontuan hartuta gainera, une honetan, Bizkaian, urrengo hamarkadarako hondakinen kudeaketa plana prestatzen ari garela. Beraz, puntu horretan hori, adibidez daukagu, ikuspegi partea txarile eta demokratiko bat lantzeko. Beste galderan baten zai gaude. Zaudete segundu batean, aberri gortzen digute.